Zizurkilgo Plazida Otaino liburutegian erakusketa jarri nahi duten artistek proposamenak aurkezteko epea irekita dute. Zizurkilgo Udaleko Kultura Sailak artista gazteen lanak ezagutarazi nahi ditu 2018-2019 ikasturtean. Erakusketa jartzeko interesa duenak, Zizurkilgo Udaleko web orrialdean dagoen eskaera horria bete eta helarazi behar du. Erakusgune honen helburua artista gazteak sustatzea da, ez? 2 urte damaizkigu espazioa irekita, Pailarako artista gehienak pasadia eta salto txiki bat emateko garaia iritsi zela pentsatu gendun. Orduan nola bat ere, erakarri nahi ditugu, hasi berriak diren, bereziki hasi berriak diren artista biek, eta hemen dakagu erakusgune hau, 23 metro linealdia, eta oinarri batzuk atera ditugu, urtean 6 erakusketa lotzeko. Ezaugarri guztietako artistak onartzen ditugu, oinarriak irailean 14 arte irekita daude, eta interesatuak daudenak, beraien proiektua aurkeztu beharko dute data hori aurretik. Bereziki gaztei espazio hau sortu zanean, sormena zan muinetako bat, uste dugu, jende gazte asko dela gauza berri interesgarriak sortzen, eta hoiei aukera bat emantzaren nahi zaie, nola patxere lehenengo pauso hori eman eta erakusketak jartzen hasteko. Lan desberdinak nahi ditugu, korronte desberdinak edo lanketa desberdinak erakutsi nahi ditugu espazio hontan, zatik kontziente gea askotan hasi berri horiei zaila zaiela holako erakusgunetara iristea, ez? Badaude tabernak, badaude areto txikiak, baina betire artistak hortaz kexatzea, ez? Oso zaila dela pauso hori ematea, eta guk nahi duguna da pixkat pauso hori ematen lagundu eta areto hau iriki ahalik eta artista anitz gehienei. Gure udaleko web orrian oinarriak daude, telefonoz ere informazio guztia emate dugu, baina ahalik eta sinple nahi dugu, proiektu txiki bat aurkeztu beharko litzateke erakusketan inguruan, eta gero artistan kurrikuluma eta datu pertsonalak. Eta jasotzen dien eskaeren artean, hurrengo ikasturteako 6 proiektu onartuko dira. Egingo dugu batzorde txiki bat, arteakin lotura dakan pertsona bat edo bi jarriko ditugu eta hemen gero kultura saileko pertsona batzuk egongo gea, eta pixkat horien artean erabakiko dugu aber ze proiektu izan daitezken egokinak aretontako.